Bueno, Adrián Rich, Maiaren Berasategik itzuli du, Alfonsina Estorne Uxue Alberdik eta Dylan Thomas Iker Alvarezek. Bueno, posi gaude baita ere, usteet zuzaren historian, poesia bilduman, poesia bildumak funtzionatu izan duela urtetan poeta gazte asko argitaratzeko, ez? Eta azken urteetan ala dena inbeste, baina mintza garai batean asko argitaratu da Susan, lehen poema liburuak eta bar, ez? Eta kasu honetan, baditugu hiru itzultzaile gazte baita ere, eta nahiko genuke baita ere, kailerek balio izatea, ba, itzultzaile gazteentzat likua izateko, itzulpen kalitatezkoak itzultzeko, ez? Eta, bueno, izan bezala, hiru itzultzaile gazte, baina Berasategik alemanieratik eta ingelesetik itzuli izan du, aipatuko nuke Rebecca Westen soldaduen itzulera, esate baterako, itzuli zuena. Uxue Alberdi, bueno, ezaguna da bere idazle eta bertsulari fazetan, baina baita ere begiratzen baduzue zer itzuli duen, haian harrituko zeraten, nintzat harritu nahi zenbat titulu itzuliak dituen baita ere, ez. Eta Iker Alvarezek, oker ez banaiz, lehenengo literatur lana itzulia du, Dylan Thomas, ezagutzen duan Dylan Thomasen zale porrokatuena da. Eta, bueno, itzulpen gintza ikasitakoa eta itzultzaile lanetan ere ibiltzen dena. Kailaren inguruan, bueno, laburk izango izu, eta Adrian Rich duela bost urte eskaz hil zen, uste martxoaren 27an bete zirela bost urte, eta harrigarria da, hain denbora gutxian, ze nola kanonizatu den, ez? Urte bera bizizela ere, sari mordoa jaso zuen, bueno, rekonozimendu handi izan du, bai poeta gisa, bai pentsalari moduan ere, eta esan behar baita ere, ez dela izan Maiarenena proposamen bakarra iritsi zitzaiguna bildumara Adrian Rich itzultzeko. Horrek esan nahi du, bueno, poeta estimatua dela gaur egun, nahiz eta esan bezala duela bost urte eskaz hil zen, ez? Alfonsina Estorni baita ere asko ezagutuko duzu, segurazki tango baten letra edo inspiratu zuelako, ez? Segure, hitz egingo du gehiago Uxuek bere poesiaren inguruan, baina, bueno, Argentinako poesiako izen handi bat da baita ere, dudarik gabe. Eta, bueno, Dylan Thomas, hogeigarren mendeko poeta kanoniko horietako bat esango dut, ez da, oso ezaguna. Batzuk esango dute benetako Dylan poeta izango dela. Bakizue, Bob Dylanek izena hartu zuela Dylan Thomasen gandik. Bueno, Bob Dylanek novela eskuratu zuen, Dylan Thomasek ez, baina momentuz kailera du Dylan Thomasek eta Bob Dylanek ez. Eta, bueno, uste, tiruek ere oso neurri polita ematen dutela gure bilduma zer den ikusteko, ez? Kasu honetan bi ingelesetik itzulira eta bat espainieratik, baina hiruak ere uste dut oso poeta diferenteak direla, tradizio diferenteak edaten dutenak, eta beraz, primeran txertatzen direla gure bilduman.